Hola, natura dut erretatuko gaine bezala. Hola, gurtan irakorten. Hola, zinerako. Bueno, txal lehon eta gaurko prentza horreko neaz, hazin ditzen emoen literatura moaken hiruaren edizinioiak. Zehatxik literatura moak, ba, bueno, abiskate gu udala jaginan nien, ba, bai ikustezan literaturin ingurun, euskal literaturin ingurun, gauza soltik bai etxezinela errixean, bai Agustin Zubikarai nobeli, bai ikastetxitan bebai lantzezanela zeo zer, eta bueno, nahi izan genuen hori dana bateratu edo danak data bat dinetan ba, trinkotu edo, ez? Eta ba, hortik sortu zen literatura amuak egitasmo. Bi lau edo hiru eguneko jardunaldiak izaten diz, eta bertan bai saiatzen ga literaturiaz zer ikusi zakarren disiplina desberdinetako ekimenak txertatzen, ez? Eta batxe beti be kontutan eukitxe errixan egon lehik ezen sortzaile horrei be leku emoten, ez? Egixe bada be ondarru herri euskaldun edala eta erabiera altu daukela euskerine, ba, bai dala tendentzia bat edo kontsumorako ba, euskeraz kontsumitu hori bai pentsatzen dugu bultzatu berduela, geure altxor hori defendatu berduela eta artista euskaldun nahi be leku bat emon bitzauela, ez? Eta ba, bueno, ba, amu botarentzan euskal literaturiai eta horretan jarraitzen dugu, ez? Normalizazioen bide horretan ba, literaturik ero kultur egitasmuk be beharrezko nizelako eta urten gu urriako tamarretik azaroak bire izangora herriko leko desberdinetan euskeraz, euskaldun ontzat, euskaldunak enjaku eta disfrutati baina bestik ez da gatzen. Leirek esan modure, literatur amuaken, hirugarren edizio honetan, alegin juga batzen disiplina ezberdinetako artistak, bai kanpokuk eta bai bertokupe bai ondarru. Euretako, eurak ingo den ekintza batzuk gaina, disiplina artekuk izango di, ba, antzerkis eta musiki uztartute, edo poesixi eta musiki uztartute, atxatu morun, kanpokuk eta bertokuk. Bertokun arti, Mikel Etxaguruk, Keu Agirretxeak lagundute beran liburu barrixan, bigarren liburun aurkezpena dengo dau, aurkezpen musikatu, korrexarrin, hori ian, hogeta amaikan izango da. Edo eta Garasi Etxaguru ondarroko dantzase tartin dan naufragoak ikuskizune, behikusinin antolatu dugu, zapatulako ian. Bateako. Toki ezberdinetan engodi gauzak, batzuk liburutegi izan engodi, ni zuzendutako, beste gauza batzuk, kofraizarrin, bai lehenengoko pisun edo biharrin, eta gero ise ez gendu neuki, baina bueno, beste toki garrantzitsu bat berreskuratu dugu, ondarrun ikentzak antolatzeko, eta zapatu nengo dizen gauza guztik eko zinan engodi uzu. Nik igual txatuko neuke, ba, engo dan, bai, importantiena bera dan, edo, bueno, nintzako, bai, ondo leikena. Kofraizarrin, bigarren pisu nengo duena, bai xakun, nola beltztu behar zuria, izeneko ikuskizune, bertan bidertzeneko musikarixak oier gillen eta lagunak ilagun dute, ba, ikuskizun politxe eskeniko da eta. Xabier Mendiguren naiz, Elkar argitaletxekoa, eta Agustin Zubikarai saria hitz egitera nator. Sari hau Elkar argitaletxearen eta Hondarrako udalaren artean sortu genuen 2001ean Agustin Zubikarai omentzeko eta ba, gaurko idazleak plazaratzeko. Nobela laburren sariketa zen hasiera batean, ba, oso gutxi lantzen zalako genero hori. Baina bueno, urte batzuk pasatu ziren eta erabaki genuen ba, beste aldaketa bat egitea eta egin zuzen ere nobelak idazteko beka bihurtu zen. Orduan 2011ean izan zen lehenengo, ez barkatu 2010ean izan zen formatu honekin lehenbiziko aldia antolatzen zena, Josean Agirrek irabazi zuen eta urterik urte idazleak izan dira irabazleak Itxaso Arake, Garbiñe Ubeda eta iaz Garasi Kamio. Garasi Kamioren liburua datorren astean bertan aurkeztuko da. Eta datorren astean jakingo dugu baitaren nordan aurtengo irabazlea. 26 lan aurkeztu dira eta epaimahaiko izango dira ba, Leire Bilbaoan aurkiza biak ere idazle hondarrutarrak eta ni neu. Eta
ba, aurtengo irabazlea, datorren urtean irakurri ahal izango da. Urrian 30etik azaroak bide. Etorri Hondarrura eta Tzapart Amuai.